Ibai Alzaganaz, Mungiko EH Bilduko zinegotzie, joan da Nasoararen 25ean osoko bilkura eduki gendun eta ondoko gaiek landu gendu zen. Lehenengo eta behin, Matxin enparantza azpien dagoen aparkalekuko plaza baten salerosketa baimentzeko puntu eduki gendun. Udalak aparkaleku hori ere ekizegoenean, gero herritarrek plaza horrek erosteko aukera ekizerean. Horregaitik, gaur egun norbanakoek euren plaza saldu gure da benean, udalak lehenengo eta behin tanteo eskubide bateko, hau da. Lehentasuna deko plaza hori eskuratzeko. Horregaitik, norbanakoen arteko salerosketa bat egitea eskatzen danean, udalak plenoan erabaki behar dau bere tanteo eskubideari uko egitea eta partikularren arteko salerosketa hori baimentzea. Gure kasuen, EH Bildutik uste dugu aparkaleku hori udalak berak kudeatu beharko zeuela zuzenean, horretarako proposamen bat landu gendun, ez dugu erantzunik jaso horren inguruen, eta bitarte honetan sortzen diren olako salerosketetan eta gure postura da salerosketa, partikularren arteko salerosketa hori baimendu baino, udalak bere tanteo eskubidea erabiltzea plaza bere ganatzeko. Horregaitik, olako kasuek datozenean plenora, guk aurka bozkatzen dugu eta bardin egin gendu noingo honetan bebai. Edozein kasutan, EAJ eta Zibikaren aldeko botoakaz proposamena onartu egiten zen eta salerosketa hori baimendu egin zen. Hurrengo puntu baten, udal langileentzako soldata igoera onartu behar zen, administrazio publikoan 1,5ko igoera esarri da eta usan udal langilei bebai aplikatzeko proposatzen zana. Proposamena ados egon da alde bozkatu gendun eta puntu hau onartu egiten zen aho batez. Hurrengo puntuen aldiz, bozkatu behar gendune zan ordainsarien igoera, baina kasu honetan udal talde politikoak jasotzen dugu zen ekarpen ekonomikoena eta zinegotziok osoko bilkuretara eta batzordetara bertaratzeagaitik jasotzen dugu zen ordainsariek. Askotan errepikatu dugu, ez gauzela ados ezarrite dauzen kopuruekaz, agintaldi hasikeratik guk bestelako proposamen bat egin gendun ordainsari horrek eta ekarpen ekonomiko horrek egokitzeko, edo egon ziren moduen mantentzeko hobeto esan da, igoerarik onartu barik, baina gure proposamena esan onartu egiten eta bergogoratzen dugun bakotxean bertan bera geratzen da. Ondorioz, eleuke zentzurik eukiko igoera bat aprobatu behar da bakotxean guk alde egitea. Horregaitik, oingo honetan aurka bozkatu gendun, baina puntue onartu egiten zen ganerako indar politiko guztiek proposamenaren alde egitzerean. Hurrengo bi puntuek alkar lotute egon ziren, hain zuzen lehenengoa kirol zerbitzuen ordenantzan aldaketa bat onartzea zen eta hurrengoa kultur zerbitzuen ordenantzan aldaketa bardine onartzea. Hau ulertzeko urrire atzera egin behar dugu, urrien hain zuzen eztabaidatu genduzelako ordenantza fiskalak eta bertan tokatzen zen ordenantza fiskaletan egin beharreko aldaketak eztabaidatzea eta hemen beste proposamen askoren artean gobernu taldearen aldetik hobari orokor bat planteatzen zen diru-sarreren eta familia bakotxean dauzen kide kopuruaren araberakoa. EH Bildutik ekarpen batzuk proposatu gendu zen, eskinelako ados egon hor planteatzen ziren diru kopuruekaz eta uste genduleko hobari hori tramo bakarrean baino hiru tramo desberdinetan banatu behar zala, baina gure proposamena esan onartu egin. Horregaitik, gu abstenidu egin ginen urriko ordenantza fiskalen eztabaidetan puntu honeri dagokionez. Orain, azaroko osoko bilkura honetan, aipatu doazen bi puntu horretan, egin behar zan aldaketa zan hain zuzen hobari hori integratzea bai kirol zerbitzuen ordenantzan, zein kultur zerbitzuen ordenantzan. Ondorioz, gu urrien abstenidu ginen horretan, orain leuke zentzurik eukiko beste zehozer bozkatzea, beraz, abstentzinora jo gendun oingo honetan Edozein kasuten, bi proposamenak onartu egiten ziren EAJ eta Zibikaren aldeko botoakaz. Hurrengo puntuen, Euskara sustatzeko ekintza plana urtebetez luzatzea proposatzen zen. Kasu honetan, proposamen hau hizkuntz politikako sailburu ordetzatik etorri da, hain zuzen gure dalako herrietan, plan horrek garatu diren herrietan eta administrazioaz, kasu honetan Eusko Jaurlaritzako sailburu ordetza honek egin gure dauzen edo markatu gure dauzen irizpide barriekaz bat egiteko, estotzean ez denporarik emon, hain zuzen lan hildo barri horrek zehazteko eta horrek denpora bat hartuko dagoen ez ondino. 2023en zehaztuko da hori eta gure dabena da herrietan orain arte indarrean egon diren ekintza plan horrek beste urtebetez luzatzea
behin 2023 bukatute, alkarregazio analizeteko herriek zein orokorrean hori aplikatzen dabilen administrazio osoa. Ez dugu sardatz barri horrek ezagutzen, baina azken baten mungian martxan dagoen ekintza plana bai ezagutzen dugu eta horren alde egin izan dugu, beraz, kasu honetan lusatzeagaz ados egon ginen eta puntu hau hau batez onartu egiten zen. Eta bukatzeko eta urtero sasoi honetan egiten den moduen, mungiak Euskararen nazioarteko egunean Euskara saria banatu ohi dau. Aurten proposatutakoa Milots dantza taldea izen da. Kasu honetan danok ados egon ginen eta puntu hau batez onartu egiten zen.